Wow, datos eta badoaz, yeah. Wow, datos eta badoaz. Wow, datos eta badoaz, yeah. Wow, datos eta badoaz, hey. I said I'm beste uriaka mota bat, gozez denean hiltzen duena balaz. Baina bada beste uriaka mota bat, gozez denean hiltzen duena balaz. Somos ahora kana, ez alpena, Bobiloi especial, ez alpena, con aipe free company, ez alpena, dazepteko moneta, fondoa. Marine USA, Marco Amerika, da bizon aizen joven, pentsala tua. Epatzen dute ere informazioa, generaletik banku mundiala. Eta gezurrezko, kanpoko zorrak.